Ekuazio honetan ikusten dugu, lehenengo burutu behar duguna da, hemen biderkadura nabarmen bat, eta hemen beste bat. Biderkadura nabarmen hauetan, A lau x da, eta hemen B, beraz hemen berriro A eta B ikusita, hau lehenengo hemen eskuman idatzita dagoen formula honekin garatuko dugu. Eta bigarrenean ikusten dugu A 3x bada eta B 2x, azken hori garatuko dugula formula honekin. Hasiko gara orduan garatzen biderkadura nabarmenak. Lehengo kasuan A karratu ken B karratu derez emaitza, daukagu lau x ber bi A karratu ken B karratu, ken 3 karratu. Ken lau bider, zabaltzen dugu gako bat, egiteko orain, bigarren formularen arabera, 3 karratu, ken bi bider 3 bider 2x, gehi 2x ber bi. Berdin 3x. Orain, lau x karratu, 16x karratu geratzen da, ken bederatzi. Ken lau, oraindik ez dugu biderkadura hori burutuko, bederatzi, ken 12x, gehi lau x karratu. Berdin 3x. Orain, lehentasuna daukan eragiketak izango da hemengo biderkaketa hau. Orduan, 16x karratu, ken bederatzi, eta hasiko gara minus lau biderkatzen barruko guztiekin. Ken 36, minus lau bider minus 12x, gehi 48x, eta minus lau bider lau x karratu, ken 16x karratu. Berdin 3x. 16x karratu, ken 16x karratu, elkarrekin ezabatzen dira, eta lehenengo atalean geratzen da minus 45 gehi 48x. Eta bigarren atalean 3x. Erabakitzen badugu ekiza lehenengo atalean askatu nahi dugula, hemendik 45 desagertu behar da, minus 45, eta bigarren atalean ere 45 gehituko dugu. Honela, lortzen duguna da, lehenengo atalean bakarrik 48 geratzea. Eta bigarren atalean, 3x gehi 45. Esan dugu, ekizak lehenengo atalean askatu nahi ditugula, beraz hemendik 3x ezabatzeko, minus 3x ipintzen dugu kentzen atal bietan. Eta honekin, lortzen dugu, bigarren atalean bakarrik 45 egotea, eta lehenengo atalean 45x. Azken pausoa da, x guztiz askatzeko, 45ekin zatitu atal biak, eta honekin geratzen da. X berdin bat.